Eguerdion. Ongi etorriak fedea aztertzera eta berritzera etorri zeraten lagun eta fededun guztioi. Fededuna jainkoarekin adiskidetua sentitzen da. Jainkoaren nahia eta erreinua eginkizun eta gogo bihurtu zaio barruan. Eta adiskidetzailea sentitzen da munduaren erdian. Jesusen jarraitzaileen elkartea ez da sortu inoren aurretik edo gainean jartzeko. Bera bezala, denen zerbitzari izatera deitzen baitu beti Jesusek. Denen zerbitzuan jartzea beti izan da arriskutsua eta neketsua. Adorea eta ausardia behar dira, eta indar hori hazi txikia da hasera. Ereilea jainkoa bera da ordea, eta ereiten duen haziak badu haundi egiteko indarra barruan. Bere jarraipenera deitzen gaitu Jesusek. Kanta dezagun zutik jarrita. Zein gozota Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Isilean pranta gaitezen jainkoaren aurrean eta eska dezagun geure bekatuerentzako barkazioa. Jesus jauna, aitaren gana gara matzan bidea. Erruki jauna, Jesus jauna, herriak argitzen dituen argia, Kristo erruki, Kristo Jesus jauna, mundua berritzen duen bizia, erruki jauna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeru eta jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Denok? Aintza zeru eta jainkoari, eta bakean lurrean, haren gogoko gizonen. Jaundita eder zaitugulako,
Gorazu, bedeinkatuazu, eskerrak zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko baita guztiduna, gorespen zuri. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Jesu Kristo jainko jauna aitaren seme, zuk kentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Zu bakarrik santua Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko baitaren argita. Aintza zeruetan jainkoari, eta bakea lurrean, haren gogoko gizonen. Zutik otoitzerako. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez gure otoitza, eta zugabe gizakiaren aulezia ez baita ezertarako gai, emaguzu beti zeure graziaren laguntza, zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zedro handi baten adartxoak, sustraiak botako ditu mendi handi batean, dio Ezekiel profetak. Zer esan nahi ote digu? Una ramita tierna será el cedro grande que ofrezca universal refugio y abrigo. Por él se sabrá en el mundo que Dios es Salvador. Escuchemos al profeta Ezequiel. Ezekielen profezia liburutik. Honela mintzo da jainko jauna. Zetro garaiaren adaburutik hartuko dut nik ere. Kimu bat hartuko dut haren adarpuntatik. Eta mendi garai eta bikain batean landatuko. Israelgo mendi garaian landatuko dut. Adarrak zabalduko ditu eta frutua emango. Zedro bikain bihurtuko. Mota guztietako hegaztiak biziko dira bertan, eta abia egingo dut haren itzalpean. Basoko zuhaitz guztiek jakingo dute, nik jaunak zuhaitz garaia beheratu, eta txikia goratu egiten dudala. Zuhaitz ezea ihartu, eta iharra eze berritu. Nik jaunak esandakoa bete egiten dut. Jaunak esana, Eskerra zuri
eder da jauna goratzea, ari eskerrak ematea. Denok berriz. Eder da jauna goratzea, ari eskerrak ematea. Bai eder jauna zu gorestea, eta zure izena goi-goiko kantuz ospatzea. Goizean zure maitasuna iragartzea, eta gauean zure leialtasuna. Eder da jauna goratzea, ari eskerrak ematea. Zintzoa palmondoa bezala garatuko da, Libango zedroa bezala haziko, jaunaren etxean landaturik, gure jainkoaren atarietan garatuko da. Eder da jauna goratzea, ari eskerrak ematea. Itxaropenezko gizona da kristaua. Berpiztu zen Kristorengan oinarritua dauka bere itxaropena, esango die San Pablo Korintokoei. Si le seguimos fielmente como discípulos, Jesús nos garantiza la nueva vida que Él ha ya inaugurado a partir de la resurrección. Escuchemos de la carta a los Corintios. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako bigarren gutunetik. Senideok, uste honez betea gaude betik, jakinik gorputz honetan bizi garen bitartean jaunagandik erbesteratuak gaudela. Sinismenaren argiak gidatzen gaitu eta ez ikusten dugunak. Uste honez gaude bai, baina nahiago genuke gorputz honetatik erbesteratuak izan, jaunarekin bizitzera joateko. Nola nahi ere, gorputzean naiz gorputzetik kanpo, jaunari atsegingarri izaten ahal egintzen gara. Guztiok Kristoren auzitegian agertu behar baitugu, norbere ordaina hartzeko, gorputzean bizi zelarik egindako ongiaren ala gaizkiaren arabera. Jaunak etxana, Zerrak zuri jauna. Jainkoaren erreinua ez da bere kasa zerutik etortzeko. Jainkoaren izenean, giza eskuek erein behar dute. Historia luzea izango du hazkuntza horrek, eta ereiten duten gizakiek ez dute ezagutuko inoiz eskuartean darabilten misterioaren sakona. Azirik txikiena, zuhaitz handiena bihurtzen omen da. Jesusek berak argituko digu adierazi nahi diguna. Errespetoz, Jesusen hitza lurrintzen dugu eta gu geu zutik hartzen gera, aleluia, abestuz.
denok aleluia. Hasia jainkoaren hitza da, ereilea berriz Kristo. Honi aditzen dionak izango du betiko bizia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Marcosen liburutik. Aitza zurina. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jendeari. Jainkoaren erreinua lurrean hazia ereiten duen gizonaren antzekoa da. Gizona lo dago gauez eta jeikitzen da goizean. Hazia ernetzen da eta hazten doa, eta gizonak ez daki nola. Bere ematen du lurrak uzta. Lehenengo lastoa, gero burua, eta ondoren galburuaren beteko alea. Eta alea prest dagoenean, igitaia erasten zaio, helduak baitaude gariak. Beste hau ere esan zien, zeren antzekoa dela esango dugu jainkoaren erreinua, zer parabolatan adiraziko dugu, mostaza haziaren antzekoa da. Lurrean ereiten denean, hazirik txikiena da, baina jaiotzen denean gora doa, eta barazki guztiak baino handiagoa egiten da. Adar handiak botatzen ditu, txoriak haren itzalpean abia egin ahal izateraino. Horrelako parabola askotan hotz egiten zien hitza, haiek uler ziezaioketen neurrian. Eta parabolarik gabe ez zien hitz egiten. Bere ikasleei ordea, bakarrean, dena agertzen zien. Jaunak esana, Ekainaren 11 batean, San Bernabe egunean dena hasi izan, izena ere bai, Arantzan zu. 500 urte ederki pasiak
laster batian behintzat, beste 550 urte beteko direla, Rodrigo Balzategiko Rodrigo Otxoa bilatu zuen, orain gauden tokiontatik hor bera aldea segurazki, Arantzazuko Ama Birjinaren irudia. Eta historia gala dio, edo gure jakin mina gala dio Arantzantzun, esan ziola. Eta 500 urte ez dira alperri pasatu. Ama Birjina txikia, bere besoan magalean daraman Jesukristoren irudia asko txikiago. Eta hasi txiki hortatik handitasun honetara etorri gera. Evangelioa betetzen da, jaunaren hitza betetzen da, Ezekielenera bebai. Arbolak hartzen duten neurri bat, gogoratzen naizen Mondragoen daude, Monterrengo parke horretan, 2 sekuoia, sekulako altura, apustutan ibiltzen dira berzen gehiago eta takimetrokin eta ibilizian da, haiek ez dute gehiago ematen. Bere altura, bere lodiera dana hartu dute, eta Elizak ere alaxe gertatzen da. Haunditatuzunetan ohituta gaude, eta orain etorri zaigu halako momentu bat, nun eta ezinean gaudela, aurrerago ezin jun, eta orduan zer? Orduan Ezekielek esan duna, zedro handitik ere kimua hartuko dut, eta mendi baten gailurrean landatuko dut. Baina kimua hartzeko kimatu egin behar da, eta kimatzeak mina ematen du, eta gainean deskonzierto bat sortzen da nora goiaz. Baina onartu behar dugu gehiago ezin dala. Gure gizarte honetan evangelioaren beharra dago, baina dagoeneko beste bide batzuk urratu beharko ditugu. Baina Eliza barnean ere halako tensio eskatologiko bat bezala gertatzen zaigu, eta hori ez da danok batera leku berdinagoa zela pentsatuta, eta hor ez dago inungo tensiorik, hor esfuerzo eta indarra behar da, guazen ara, venga, guazen. Lizan batzuk atzera aldea jotzen dute, gure haunditasuna orain dela hamarkada gutxitako haunditasuna goresten eta gogoratzen. Han daukagu, guazen atzera, han daukagu gure indarra berreskuratzeko eta gero halako bultzada bat bezala aurrera egingo dugu. Beste askok ere alderantziz, Elizak atzeratuta dagoela, guazen korrika aurrera, guazen korrika, munduari harrapatzen diogun. Eta tensio hortatik, hortxe gaude, askok eta askok ez nora ezean jakinean, ez uste dugu aurrera egin behar degula, baina behar dugu denbora. Gure denborak eta jangoikoaren denborak ez dira berdinak. Guk hemendik ze Liza izango da gure artean, ez dugu ikusiko, segurazki batzuk esaten duzu, gaztea zera bai, gaztea ja pasada, gaztestatzuna, eta banoia ere nire aurretik dabiltzan guztiekin batera geroari begira, baina fedez eta itxaropenez. Jesukristogan sinistuta jakin badakigu hasia landatuta dagoela. Eta fede hortatik sortzen den itxaropenak gauza jangoikoaren eskuetan lagatzera usten gaitu. Nundik dakigu hasia landatuta dagoela? Adibidetxo bat jarriko etzuek nik oinatin hortua daukat, parrokiakan eskenitakoa, famili bateko edo bientzako ere lurzail polita landu ezkero. Baina nik gutxienez ez nire gurasoak, ez aitxamamak, ez da aitxamamak, ez da gutxienez 5 belaunaldi danok izan gera kaletarrak eta kaleko ofizioak, eta hortu bat zer danik ere antzik ez, eta soro batea jutea zer dan, ikusten dezu bestiak, baina guk jakinez eta ez jakintasun hori nire nio alegatu da, eta niri ez esan tomateek noiz landatzen dian edo porruak noiz azten dira. Ideiarik ez daukat, eta egia esateko beti maian eukidu dalako, ez diote arreta hundirik ipini ez. Nire hortu horretan, guztiz utzita da ona, sortzen da, hoize sortzen da, dana sortzen da, belar txarrak guztiak,
eta aurreko landaketako hasi bat edo pimiento batzuk edo zerbait gelditu dela, horrek ere bat, hor besteekin batera, baina ura ez da berez Jangoikoak gaur parabolean esan digun gauza, ez. Naturak berea emango du, oianak ere sortzen dira modu horretara, baina Jangoikoaren nahia eta gure lanak ekartzen du Jangoikoaren erreinua. Eta fruiturik ez badegu ematen, askotan elizan, bereziki gure artean, ez, frailek eta monjak eta eliz gizonen artean, sortzen da, orain ereitzeko momentua da. Zelan fruiturik ez dugu ikusten, edo fruituak gutxitzen doia zela, baina izan dezagun egizaleak. Landatzeko sekulako lanak hartu behar dira. Naiz eta fruitu ez ikusi. Garbitu, lurra idauri, ipini hasiak, ureztatu, hori ez da berezkoa, datorren zerbait. Jangoikoaren erreinua gure eskuti pasatzen dela jakinda Jangoiko berak indartzen duela hori dena. Eta oso urruti gaudela segurazki Jangoikoaren erreinua bere betetasunean ikusteko. Joan den aste honetan, Bizkaian 150.000 urteko sasi andre baten ezurrak azaldu dira. Noiztik gatoz, eta noraino joan beharko gera. Bitartean kristautasuna zer? Kristautasuna nahitan nahiezko Jangoikoaren egitzea izan da. Eta gure artean handitasun hau eman diogu, eta orain kimatzeko garaia datorkigu. Eta zer, bitxura aldatu behar dugu horrengatik, tristetu behar geran? Ez. Jangoikoak badaki berea egiten. Eta gurean begiratu behar dugu, gaur bigarren irakurgaian entzun dugun bezala, guri historian segertatuko dan, guztiz gainezka egiten digu. Elizaren baitan zer izango dan, zer gera bagu, hemen Arantzasun gaudela, 500 urte pasa direla, zer gera gu, historia hauek eta Elizaren historiak neurtzeko utxa, baina zuk zeuk eta nik neuk gure baitan gertatzen dana ondo dakigu. Eta hazi hori gure bihotzean izan da Jangoikoak ipinita. Eta zure bizitzak labur doiala eta hemendik hainbeste urtetako ez dela izango San Pablok esan dako Jangoikoaren aurrean azalduko gerala, zuk zer egin dezu? Zure baitan zer sentitzen dezu? Jangoikoaren erreinua aurrera egin duela zuk horren bultzagile izan zerala, edota aspaldin zabiltz erdi makur, erdi etxituta, erdi galduta. Hazi horiek gure bihotzetan zer ematen ari diran eta zer emango duten gure helmugara llegatzerakoan, hori gure neurria jakitzeko balioko digu. Eta alderdi hortatik gaurko evangelioa oso aberasgarria da. Nigan, zugan, hemen gauden guztiongan, ez bakarrik gure eginkizunez, baizik eta Jangoikoaren indarrez loratuko da fruitua. Gu izango gerain batzutan ala moduzkoak edo erdipurdikoak, baina gurekin Jangoikoa dabil. Gu ez gera naturan botatako alako kume batzuk. Gu hortu eder eta bikain bateko fruituak izango gera. Hoxe da gure poza. Zelan ez diogu Jangoikoari eskerrak emango. Zelan ez diogu Jesukristoren bitartez geure bizitzak eskaini berari. Berak hartuko bai gaitu, berak onartuko digu bizitzan egindako fruitu on guztiak eta arekin bat egingo gaitu betirako. Gauza ederra da hori, munduak behar duena eta guk ikasi beharko deguna zelan azaldu, nola egon gertu, nola mezu ederra hau zabaldu, hainbeste pertsonen artean honen beharrean aurkitzen ditugunak. Fededun gera, fede aitormena egin dezagun, munduak jakin dezan alaitasuna nundik datorkigun.
Sinisten alduzue Jainko Aita algustiduna, zerulurren egilea. Sinesten aldezuearen seme bakar Jesukristo gure jauna, Maria Virginagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinesten aldezue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Jesukristo gure jaunaren aita gorde gaitzala, aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Bere erreinua guregan eta munduan haziarazten duen Jainkoaren gana hurbil gaitezen konfiantza osoz eta egiogun otoitz. Gure otoitza entzun jauna. Gure otoitza entzun jauna. Kristauok izan gaitezen gure gizartean, Kristau esperantzaren eta konfiantzaren eredu. Eska dezaiogun jaunari, gure otoitza entzun jauna. Gaur, Erromes datorren oinatiko herriaren alde, elkarren arteko bideak bakean jorratu ditzan, denon arteko berdintasuna bilatuz. Eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Gerraren zauria edo diktaduraren zigorra bizituten herriek bakea eta askatasuna lor ditzaten. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Esperantza galdu eta bizitzeko eta lan egiteko gogorik gabe bizi diren gazteen alde. Gure gizarte honek berriro ere horiei ilusioa pizteko bideak sor ditzan. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Hemen gauden guztiok, gero eta gehiago maita dezagun Jesukristo. eska dezaiogun jaunari, Gure otoitza entzun jauna. Entzun aita ona gure eskariak eta bidali ezaguzu maitasunaren espiritua. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen.
dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hoi Jainko, orain eskaintzen dizkizugun doainetan bizitza honetarako janaria eta bizi berriaren sakramentua ematen dizkiozu gizadiari bere izaera bikoitzerako. Egizu gure gorputzarimak ez daitezela inoiz ere laguntza horiek gabe gerta. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amén. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Bihotza. Jaunaka dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen. Bidezko eta salbagarri, nunai eta beti guk zuri eskerrak ematega. Jauna eta guzti santu, jainkoal guztidun beti ere kogorri. Munduan diren guztiak zeuk egin dituzu, denboraren aldiak zeuk ezarri, gizakia berri zeure irudiko egin duzu, eta gauza guztiak beraren esku utzi dituzu. Zuk egindako guztien nagusi izan dadin zure izenega, eta zure egintza miragarrietan, beti zu gora zaitza, Jesukristo gure jaunaregen bitartez. Horregatik guk ere aingeru guztiekin batera, goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santo, santo, santua, dire guztien gainko jauna, zerurra berderi gauzna, zure iztila, osana zeruko bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeruko Santu zara bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigar. Hau da sinismenaren misterioa. Hiletan piztu zera jauna,
Horregatik aita, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan aita mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna igandea ospatzera hemen bildua. Eramazu, maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin eta elizgizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan aita pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia iriz dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatxuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztidun horri Espiritu Santuarekin batega. Ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak agindu eta irakatziari jarraitu, beldur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure regnua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean eman duzu gaur egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu guztiten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, bakea usten dizuet neure bakea ematen. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldieta. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea eta. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen duzu munduko pekatua. Erruki
Jaungoikoaren bildotza, zokentzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotza, zokentzen duzu munduko pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak onen maira deitua. Jauna, ni ez nahi Señor nire etxean. Gurekin egon jauna, gurekin, kanta dezagun dena. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Zertaz mintzo zineten bihotzinun, ibili zola bihotzinun. Ara Jerusalenen eren egun, Jesus hildela eren egun. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Gutarteko jendeak bizi dena, omen dabiltza bizi dena. Gizon zentu gabeak, zein epela zuen bihotza, zein epela. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna, gurekin egon, gurekin. Kriston behar zituen jasan behar, horiek oro jasan behar. Biztu eta zadien ospean sar, beti ereko ospean sar. Gurekin egon, gurekin jauna, oraino dugun hitz egin. Heldu da gaua, iluna,
Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentuak fededunok zurekin bat garela adierazten duten bezala, egin dezala Elizaren batasuna, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Ahuldade horretan gabiltzala aurten ez gera oinez etorri. Aurreko urtean 6, orain dela 2 urte 3 bakarrik etorri ginen, baina erdian sekulako iskanbila, haber zelan kendu dugun, hau dena eta hori. Orduan, niri okurritu zait, datorren urtean, lista egingo dugu aurreko asteetan,